ez? Talde berri bat ez da, baina bai berpiztua edo talde indar berpitua bai, esan dakerarik. Humorea eta rock and rolla proportzio berdinetan nahaztu eta, bueno, gero kolaborazio batzuekin kondimentatu dutela. Azpimarratuko nuke ze ondo egokitu dituzten kantak kolaboratzaile bakoitzarentzat. 8 kanta, 8 txapligu, 8 bolandera, relleno bako disko bat da, oso divertigarria, oso divertigarria, rockeroa, baina divertigarria. Gurizin dutin, zetan ganak el madrileño, inzauen moduen, banik gurizin dutin el arradiano, bost kolaborazio, eder, zoragarri, niko etxartena nahi izan dugulako remember bat edo egitea, ja kolaboratu zuen gurekin lehenengo diskoan azotekatu zen. Roberto Mosso Banizara Mareozan handiena zelako, eta Roberto Mosso egin zigulako, seguramente, edo akorduan dekot, gure lehenengo elkarrizketa serioa, eta hemen dago Roberto Mosso. Aiora Renteria bai, ez, askotan topa bizin garelako eskuetan bat ez, Bilbon, eta kointziditu dugulako beraz kontzertu askotan da. Eta Jose Mari Bizardun, behar genuelako kantu horretan, persona bat, irreverentea, ni baino irreverenteagoa, eta Jose Mari Bizardun bada ahobero magnetiko bat. Eta gero lan aliz aurkeztu zigun Victor Sánchez berak, behar genuen gure Tina Turner partikular bat kanta horretarako, ahots erraldoi potolo batekin, eta, entzungo duzue kanta eta txundituko zaitue atope. Zer gau tituloa, hau beti hortz. Hau beti hortz zeri, inguratzen gaituen munduari. Eta pandemia, konfinamendua, eta gerrari, irulegiko eskuari, koete txinatarrei, landetan hartu duten 5 kiloko perretxikoari, hau bete hortz guzti horri inguratzen gaituen munduari. Azkenean kanta bakoitzari emon dutxegu bere denborea, bere lana, bere xarma, mimo guztiek. Disko honek suposatu ditu agian Kristo aurretik eta Kristo ondoren bat, ez? Azkenean Kristo izatetik orain Kristonak izatera. Igaro gara, gu uste gula Kristonak gara.